1960 urtean Pasaian bizi nintzen eta Elbira Zipirrakin praktikak eta egin ondoren etxean, etxeko gela batean, jarri nuen nire ikastola txiki bat. Han Pasaian 5 urte pasa ditun eta 76an Donostira etorri nintzanean pensatu nuen, Pasaian egin balin badet hori, Donostien ere badago euskararen erakusteko beharra ederra eta gauza berbera egin nuen Pasaian egin nuen bezalaxe. Jarri nuen nire gela batean, ikastola txikia, 10 haur baino gutxiago izaten ziren beti, eta urtean 6-7 haur, gero bigarrenean izan da nolabait ere, izkututik euskara atera dugu, baina ezin dugu horrela jarraitu. Pentsatzen nuen euskara plazaratzeko garaia etorria zela, eta pentsatuz ezala nahikoa ikastola horiek etxeetan eta jarraitu behar zutenik. Eta horrela, batekin eta bestekin hitz egiten, azkenean bilera handi bat. Jende asko etorri zan, jende euskaldun, abertzale, inguru hortako, estilo hortako jendea zan, eta orduan egin genuen bilera hartatik, atera zanila lehenengo batzordea. Eta jota fuego egin genion lanari. Ikusten genuen baginala gai aurrera egiteko eta egin behar genion lanari. Nola? Lehenengo gauza, lokal bat aurkitu behar genuen. Intiorzitarrak bazuten lokal bat Ramon Maria Lidi kalean eta antxe errenda modu oso moduanean. Eta orduan, batek dirua jarri, besteak bere lana musutruk eginez, batzuk igeltxeroak zirela, beste igeltxero horrek arrotz bat ezagutzen zula, eta bata besteekin azkenean 1978an pres genuen gure Zurriola ikastola martxan jartzeko. Eskuela Parrokial San Ignacio deitzen zen gure Zurriola ikastola maitea. Baina guretzako gurarena ederra zan, sekuleko pausoa eman genuen. Gure etxeko zulotik atera egin ginen, lokal batera atera ginen, ezagun egin ginen. Lehen 10 haur genituen lekuan, orain momentu hortatik aurrera 60, 80, 100 haur izaten hasi ginen. Eta hori izugarrizko pausoa izan zen. Baina ikusten genuen beste leku bat arkitu behar genuela. Eta arkitu genuen, eta Bila Sakramentu izan zen, arkitu genuen bigarren pausoa.
honetan ere batasun hori bidean dagoenean, edo bidean ez bideratuta dago dagoeneko Barrandiaran lizeoekin eta dana bat egitea. Gaina berriz elkarrekin dana gure bide guztia oso baliagarri izan dela ikustea, hainbeste jende pasada ikastolanetatik, hainbeste jende osarta egin dira hemen, hau dena aurrera ateratzeko eta lortu dela, hainbeste gauza lortu direla, hainbeste aur pasatu direla ikastolanetatik eta hemendik aurrera dauken etorkizun oparoa, ezai aurrekin hasi ginen. Eta horrelako ikastola handi ederra, izugarria eta ikusteak, noski, niri izugarrizko pozan ematen dit. Zergatik aukeratu genuen Zurola ikastola. Ez zan oso gauza pensatu da. Nekan eta bideok Donostia berria ginen, burukoek dudari gabe esaten zigutela Zurolara eraman. Oso esperientzia onak zeuzkan auzokoek. Gero
interesantea parte hartze hori. Eta gero denborak esan digu baietz. Nonbait hizkuntzarekin eta irakaskuntzarekin nonbait disfrutatzen eta hori oso importante izan da ere. Eta gero parte hartzea guretzat, nekan eta biontzat oso importante izan da. Hemengoak ez ginela, umeekin berri izan da gizarteratzeko eta inguruarekin bate izateko sortzen den komunitate hori personalki oso importante. Irabazi ditugun lagunak eta aipatu behar badute urtean zeharreko data berezi bat, hori da maiatzeko ikastolaren eguna. Hori nola pasatzen dugun beti. Gero belagoan ere tokatu zaigu asko egitea. Han montatzea, belagoan ondo. Menditaldean ere, ikastolak daukan beste altxor bat, menditaldea. Eta oso aipagarria da antzerki. Hemen ikastolan aipagarria da antzerki lana. Eta antzerki maiatzean egiten da hainbat obra eta horrako gauza landu behar dira gehiago. Jolin, bada gure borroka, baitia. Atzo menuak egin genuen eta esan genuen, berriro jarri behar dugu platera hori. Arrai almondigak kendu genuen, txikiekin ez dago arazorik, zeren normalean txikiei naiz eta kosta, normalean erakusten diozu, janari guzti mota guztietatik jaten. Orduan txikiekin ez dago arazorik. Arazoa zegoen handiakin, eta normalean bilatzen duguna da hori. Osea, nola sartu arrai gehiago aste baten barruan, era desberdinetan aurrak gustora jateko. Bai, horrela jendea ezagutuko ezu. Claro, hemen egiten dela janaria etxekoa bezala. Hori argi dago. Zure lanai saiatzen zera betetzen, ahalik eta betona. Orduan, gure lana da hori janaria egitea. Orduan, egiten dezu azken finean, etxeko janaria, baina zure lanean. Eta hala da, orduan jartzen duzu amodio guztia. Egiten duzu kantidade handia, baina etxean egingo bazenun bezala. Eta arrakasta hori da bat daukana. Eta gero beste bat, eta oso importantea ere, horreri gehituz, garela lankide guztia famili bat bezala. Egiten dugu dena, gurasoa garenez, dena.
ikastolako gurasoak garenez, azkenean aurrak hartzen ditugu gure aurrak bezala. Eta nik uste dut kakoa hor dagoela oso importantea. Zeren guretzak dira gure seme-alaba bezala. Hemendikan pasa dire gure seme-alabak, orduan guretzak dira berdina. Eta naiz eta askotan gogorrak izan, zeren erakutsi behar diegu, bai jaten, bai mailan egoten, bai beraien lagunei errespetatzen, eta zorrotza izan bargea, eta zure gana jotzen dute, gaixo daudenean, tripako mina daukatenean, mimo guztiak ematen dizkiozu, negarrez etortzen dira, banak hartzen dituzu, goxatzen dituzu, era berean guk disfrutatzen dugu, pila, ni bintzat disfrutatzen dugu pila. Eta, bueno, da oso lan polita. Polita, betetzen duna pila. Gogorra, hori egia da. Egiteko janaria egiten dugun bezala, etxekoa bezala, erosi dena alik eta goxoena alik eta balana da gogorra, baina era berean, bueno, ematen dizu dena. Aurrak ematen dizute dena. Oso betetzen dizu pila. Txikiakin urte mugak ospatzen ditugu, karro gaina jartzen ditugu, eta beste diegu, beraien egunean, eta gero suguz banatzen diegu, eta hori da beraientzat kriston festa. Zeren aurra asko jangelan gelditzen ez direnak, gelditzen dire apropos egun hortan. Bigarren urtean, musika eskola bezala ezen hasi. Leheno ikasleak eramaten genituen konserbatoriora azterketak egitea. Orduan gurasoentzako erosotasunez pentsatu zen ikastolan bertan egitea. Orduan hemen egiten zituzten ikasketak eta konserbatoriora eramaten genituen azterketak egitea. Eta hori, musika eskola bezala funtzionatzen hasi zen, orain dela 2003. Urtean gutxi gora bera. Orduan hartu genuen gure autonomia, azterketak kendu ziren, eta orain dagoena da... Pianoa, trikia, eskusoinu, klarinete, saxo, zeharkako txirula, gitarra eta perkusioa. Ikaslego gehiena gaur egun gitarra, triki eta pianoa. Bagoa dira gaur egungo instrumentuak, ez? Eta gero bajo elektrikoa, gitarra elektrikoa ere. Eta teklatuak izan dira pixka bat ere piano ordezkatu izan dutena, ez? Etxean piano... Garen esan dudan bezala, ematen dugu baimena ateratzeko eta bat jolazten. Hasi. Vale, venga, va. Kirola
eskolan nik uste garrantzitsua dela alde batetik osasun aldetik. Iruditzen zait taldean aritzea, elkarrekin esperientzia ezberdinak bizitzea, kirolarekin oso garrantzitsua dela. Beraien artean ere horrela baloratzen dute bai bereiekin dakoa eta bai ingurukoek egiten duten guztia. Eta lagun aldetik iruditzen zait gauza politak agertzen direla eta beraien arteko harremanak sendotzeko, hobetzeko, benetan kirolak nik uste hor dela balore bilatu beharko genituzkenak, beraien arteko harremanak sendotzeko eta ohitura ona, lanerako konstantzia, lanerako gogo horiek eta hori da kirolak bultzatu behar duena, besterik ez. Lotan Resinatu pixkanaka Klar, niño zentzia, altxatu garbitzera magikoa da. Bale, eman buelta. Begira, beraiek bihurtzen dira. Nik uste, antzerkiarekin jendea laburbilduz zoriontsuago dela. Aparte lantzen dira, gaur egun gauza importante horiek, ez, desinhibizioa, seguritatea, besteen aurrena saltzerakoan, talde lana, oso importantea dela, ardura, sormena, estetika. Baina niretzat importantena, zoriontsuagoa direla. Bai, antzerki egitea jolastea da. Eta bai, nik hori azpimarratuko nuke. Beraz, antzerkiak zerbait dauka. Engantzatzen dula. Oso polita da. Merezi du. Bai. Eta nik uste denon artean irakasle, ikasle, guraso lortu degula horrelako, toki bat, baliabide batzukin jolasteko. Eta pentsa. Ikasturtero 22 montai polita izan dela osatu genunean gurasoen taldea. Eta hori oso bitxia da. Eta gurasoek ikusten dute bere seme-alabek egiten dutena, eta seme-alabek ikusten dute gurasoek gure erronka handiena dela orain daukaguna mantentzea. Eta gero, orain batxilergokoekin engantzatzen ditugun ere bai horiek gurpilan, ez? DBH lautik
ja jarraitzen dugu batxilergoko talde horiek ere bai bertan sortzen direla. Bihurtzen egia Euskal Herri osoan erreferente bat, benetan. Pozik! Pozik! Sentitu! Triste? Sentitu! Begia ondo! Guraso sensible batzuen erantzuna izugarri izan da. Bai. Eta gero ikasleri gabe. Bai. Hala, zuretzat. Eskerrik asko. Ikastolak zer eman edan nahi? Zaila esplikatzea, Gauza asko. Azken fina badakizu? Lanean pasatzen ditugun orduak. Nik esango gehiagia, kanpoan pasatzen ditugunak, baino gehiago direla. Eta orduan eman dit, alor profesionalean, satisfakzio bat. Bestalde harremana. Eta hori benetan oso importantea izan da benetzen. Gero bestalde, lehen aipatutako guztiaz gain, jende asko ezagutzeko bidea. Gurasoak, irakasleak, eta batez ere ikasleak. Alde hori benetan aberatsa da. Eta sartzen diran horiek oso txikiak dira. Adina da zoragarria. Eta nola aurreratzen duten, ze ibilbide polita ematen duten, benetan aberatsa da. Proiektu berriarekin hasi ginen, duela urte batzuk. Alde batetik jende pila bat ikastolan ezin sartu gelditzen zenez, pentsatu genuen, genula erantzukizun bat gizartearen aurrean, eta orduan erabaki genuen gela bat gehiago iribitzea. Kezka handiekin eta zalantza handiekin, ze horrek arrisku bat zekarren, eta da ikastolaren masifikazioa. Ikastolak zerbait izan baldin badu ezaugarri bat guztiongandik oso ondo baloratua izan da, eta horrek bideratzen zuen bai ikasleekin eta bai gurasoekin hurbiltasun bat. Hori ezin genuen galdu, inola ere. Orduan, proiektu berriari irtenbide bat eman behar genuen, eta hori urratzen ari dira. Hori alde batetik, eta bestetik Barandiaran lizeoa hortzegoen. Hori zen gure jarraipena, gure proiektuaren jarraipena. Gure ikasleek edo gurasoek erabaki baldin bazuten momentu batean ikastola ereduan hezitzea beraien seme-alabak, jarraipen bat behar genuen. Irakaskuntza etapa guztien eskaintza aurkeztu behar genuen. Barandiaran lizeoa, arrazoi bat edo beste dela eta arriskuan zegoen. Beraien proiektua itxi edo bukaera ematen baldin bazioten, gure proiektua ere hankamotz geldituko zen. Santo Tomas lizeoan edo Axular lizeoan ezin izango zuten jarraitu. Beraz, nahita ez, gure ikasle guztiek instituto batea joan zuten beraien ikasketak burutzea. Horrek esan nahi zuen, gure proiektua hankamotz gelditzen zela. Beraz, gu behar genuen. Barandiaran lizeoak bere aldetik beharra bazuen,
baina Zurriola ikastolak ere beharra bazuen proiektu hau aurrera eramateko. Gaur da eguna, oraindik azken argazkia eskutartean espaldin badaukagu ere, gaur da eguna uztartuta gelditu dela eta gure proiektua maila batean behintzat gauzatu da. Nei oso aberatsa iruditzen zait, oso gainea, oraindik lan asko gelditzen zaigu egiteko, baina nik uste dut gai izango gerala guztion artean proiektu sendo eta zoragarri bat gizarteari eskaintzeko. Etorkizunean, ze izango beran? Donostiko proiektu zoragarri bat, oso aberatsa, oso komentzituta nago, benetan hau guztia zoragarri aterako dela. Berriro aipatzen dut lehen esandakoa, lan handia eskatuko digu, baina ilusioarekin guztia lortzen da. Eta azken argazkian, benetan izango da medio guztietan erakusteko moduko.